honetan nik egite dut amets eta ez dakit nola lortu da zen 65 pertsona jale honetan sartzea. Behotxiko orkestarekin BBK Live jaialdian jotzea lortu du. Orkestra sinfoniko bat estenatoki honetara igotzen den lehen aldia da. Eta orduan konturatu gara orkestra sinfoniakoak dantzatzeko bidea. Nik banekien dantzatzeko gogoak emango ziela jendeari. Erronka bat izan da onaino iristea. Ordu bietan San Mamesetik atera dira autobusean euren instrumentuekin eta ilusioz beteta. Eskerrik asko da noi hemen egoteagatik, ez un subidon dela hostia. Kobetamendirantz doaz. Berantza, bidaiak urduritasuna arintzeko balio du. Baina azkenean ametsa egia bihurtu da. Eta orkestra sinfonikoen errepertorioa musika klasikoa baino askoz gehiago dela, erakutsi dute.